Furundundin. Furundundik eman digu. La Furundundin, esan dago? Furundundik eman digu. Bueno. Hori da top. Hori da, top de los tops. Hombre, esta, de la plaza de Guipúzcoa. Hor. Etortzen ja, honia, jolastea homekin. Egun osoa daude hemen, ez? Aspertuta, nekatuta. Eta, bueno, hori pixkat, ohitura hori puskatzeko. Bai. Eta puxika, Filiporekin etortzen da, ospitalera, eta hori, gatoz, improvisatzea, jolastea, abestea, eta ez bakarrik kanparaitea, besarkada bat ematea. Ez que batzutan ez da zer egin behar. Ez, gaude. Hori. Hola. Filipona, naiz Filipona. Gelan sartu eta ikusi dugun egoera bat, transformatu eta improvisatu egiten dugu momentu horretan ikusitakoa. Ez da egin behar espektakulo bat, ez dugu egin behar, egiten duzue farra guzti, ez. Ez que batzutan hitz egitea bakarrik ja nahikoa da. Algara Clown da pailaz elkarte bat, non pertsonak osatzen dugun, eta gure erramienta pertsonak gara. Pertsonekin eta pertsonentzat egiten dugu lana. Bai humorez, jolasaz, dakigun hori beste batzuei eraldatzeko balio die, eta hori oso aberasgarria iruditzen zaigu. Algara Clown es un agente que yo les admiro porque admiro su trabajo, que sean capaces de aportar esa alegría y el aportar ese salir de la enfermedad es lo que realmente nos viene muy bien a todos, ¿no? A los niños, a los pacientes, a sus padres y a nosotros. 20 urte nituenetik hasi nintzen klaunarekin deskubritu nuen, eta egia esan, niretzako mundu bat deskubritzea izan zen, ez? Eta, Madrila joan nintzen, hantxe formatu nintzen, eta han ezagutu nuen bestekide bat, Amparo. Eta bera ere bai Donostikoa, eta bera ere bai ideia berdinarekin, martxan jarri ginen eta Algara Clown sortu genuen. Lehenengo aldia etorri ginean ospitalera, ez? Pailazoz jantzia, hoxe, ez? Gela batea sartzen ginean, eta atzetikan, ez? Enfermera, mediku, auxiliar, denak etortzen zian. Zirudien ginela txirulariak, ez? Eta xagutxoako lagure atzetikan. Orduan, gela batean notu ginen ezakitzen jende denak begira ea zer egin behar genuen, ez? Ikusteko. Ese momento en el que esa persona está en el centro, cuando normalmente igual a lo largo del día o de los días pasa un poco desapercibida, se le pone en el centro y se le pone muy en valor. El atuendo y el color y tal, pues en una residencia, en ese contexto, pues también hace que haya un poco de chispa y de alegría. Esan behar da baita ere, batzutan badago jendea lana egiten duzu haiekin eta egun batean etortzen zea eta ez dago jundalako eta ez da jun etxera. Baina, eta horretan baita ere preparatu egin behar geha, hori ere landu behar dela. Eta profesionaltasuna eta formakuntza oso garrantzitsua dela. Ezin dela etorri ospitalera sudur bat jarri eta jazta. Ezagutu dituzun pertsonak, joan egin direnak, eta hori, hori geho, denborarekin etxean edo konturatzen zara, ez? Getxeago. Behar dugu umorea, behar dugu argitasuna, behar dugu kolore pixka bat eta monotoniatik atera. El reírte te hace tener pensamientos positivos. Eta Algara Clownek hor indar asko dauka. Ze jutearekin, umeak ikustearekin eta barre hori ateratzearekin emozio horiek askotan regulatu egiten dituzte eta umeak hobetu egiten dira.
solanketa pertsonalizatuak egiten ditugu. Orduan ez da denontzako berdina, baizik eta saiatzen gara bakoitzari berea ematen. Eta hori, ez da erresa izaten, ez? Hortarako, formakuntza handia behar da. Batzutan sartzen zera eta esan gurasok, gaur daukat egun bat, buelta txiki bat hori ematea da, lortu dugu zeo zer. Batzuetan gurasoen aurpegiak ikustea nola gaizki egondan beraien umetxo hori barrez ikustea eta berriz ume izaten ikustea horrek pena merezi du. Gaixo izatetik berriro ume izateko aukera hori eskaintzen zaio. Y eso es lo que me llevo. Es simplemente el que hayas podido cambiar la situación de la habitación, ¿no? El ambiente. Algara Clown azken finean bizipoza da, niretzako. Ezakit, gauza polita gertatzen dira sudurra jartzen dizunean. Yo soy Maya. Muy bien, ahí, con esa energía. Yo apelarí y así, las cosas así. Dentro del Garagune hay muchas actividades. Pues salió un grupito de personas que estaban muy interesados en participar, en colaborar, y la iniciativa del Gara Clown pues, gustó mucho, y desde entonces pues hicimos la relación y las cosas que van saliendo que nosotros podemos colaborar, pues estamos, esa es la conexión. Emozioa eta danan emozioa izkenen dana kontagia egitea. Ni handitu egiten naiz. Clown munduan emozioa dira, baina emozioak maitasunetik. Divertigarria da, etortzea jolastera, parra batzu botatzen dituzu, jendea ezagutzen duzu, igual negarra egiten duzu ere bai, tokatzen bada negarra egiten duzu, ez da gertatzen, jendea ala eta guztiz maite zaitu, eta merezi du. Este era mi destino, no sé, te llena completamente, satisfacción. Gure ibilbidean zehar voluntariotza pila bat pasa dira. Orduan, beraientzako ere bai da sari hau, zen azkenian hemen gaude beste batzuk ere ibili izan direlako. Sari hau bai da tresna on bat gizarte mailan adierazteko ze lana egiten duten eta ze garrantzia daukan. Bueno, Algara Clown, estoy súper contenta que os hayan dado este premio, creo realmente que os lo merecéis y a seguir así porque los niños os quieren muchísimo, con vosotros siempre. Ese premio para mí no es, para mí es para los niños enfermos. Que están haciendo mucha labor para los niños y se merecen todo. Bueno, sari gabe ere jarraituko genuke. Hori esan behar da. Hori egia da. Baina oso pozik gaude Hombre, erderaz esaten dan bezala, a nadie le amarga un dulce. Hori da.